Oinezkoen istripuen inguruko bideo batek eman dio hasiera solasaldiari. Ondoren, ibilgailu batek harrapatuta hil diren adinekoen argazkiak ikusi dituzte. Bidea gaizki zeharkatzearen ondorioak aurrez aurre izan ditzaten. Trafikoko oinarrizko arauak gogoratu, eta beraien zalantzak eta ikuspuntuak azaldu dituzte. Está el semáforo verde y tú estás para pasar y viene un listo y se lo pasa al verde. Guztien artean mahai gainean jarri dituzte, oinezkoek dituzten arazoak eta baita konponbideak ere. Proposamenak trafiko zuzendaritzari bidaliko zaizkio aztertzeko. Jakitea ze pentsamendu daukaten, ze ikuspuntu daukaten, eta bestaldetik bai zuzendaritza bezala gurea ematea, eta zenolako neurriak bar ditzakegun guztion artean balakorik ez gertatzeko. Izan ere, iaz 11 lagun hil ziren ibilgailu batek harrapatuta, horietako 7 adinekoak, eta aurten dagoeneko 8 hildako daude, eta horietako 6 dira 64 urtetik gorakoak. Beraiek ez dute istripurik izan, baina noiz edo noiz bidea gaizki zeharkatu dutela aitortu digute. Zutean batzutan esaten dira, hemendik ez dator da. Estudiatu abar egiten dugun, ez da? Pazintzi pixkatekin askotan ebatetik besteak kruzatu daiteko. Gaur aipatutakoa martxan jartzea besterik ez zaie falta.